Kaixo, irukote, kaixo, azte testigantzak zuena gaurkoak ez, beharrezkoak, egi hori ikusteko ez, askotan izkutatu nahi dugun egi hori. Lehenengo galdera, dolu prozesu guztian zein izan da bizi izan dezuen unerik zaiena? Zeinek hasi nahi du? Nire badezu. Esti, zuk? Umea eramate hori ez, eta ez jakitea zer gertatuko da berarekin. Pentsa zure semeak entzen dizue. Eta nik beti oso adibide gogor bat jartzen dut ez, baina menisko bat kentzen dizutenen tubito batekin etxera. Eramateko aukera ematen dizue, baina nahi nire semeakin etziaten eman. Ez aukerarik, ez esan zer gertatuko zen berarekin. Bai, zuki esan ez zuei asko lagundu zizuela horiek ez? Etxera eramateak azkenen dolu prozesu hori egiteko natural, errexagoa da horrela ez? Ez eramate horrekin, baina protokolori ere esan dezu gero eta gehiago nahi dezuela ez? Medikoa hau protokolorren barruan pentsatzen dut testi hau izango dela gauza garrantzitsu bat. Jobana, zuk? Niretzako bi une gogorrenak ero, hori esaldi hori, ez da autopadarik. Entzuten duzunean, eta gero ekainen kasuan, inork ez azaltzea zer gertatu behar den beraekin, eta bapatean, kasualitatez, enteratzea, biopsia bat egin ziotela, mutile izan zela, eta dana. Pentsatzea, gainera, hau ere jasan behar dut, honela ez, konturatu behar naiz edo jakin behar dut, askotan hor da, ukazi hori edo uste dugu izkutatzean min hori ekidinko degula, eta azkenan mina areagotu egiten du, ez? Egiak beti aske egiten gaitulako, orduan, bi horiek ibon zuri? Niretzako baita bi, lehenengo ospitalean agurtzeko momentu hori, eta gero baita etxera bueltatzean, eskutsik ez, ezer gabe etxera bueltatu, eta karo, emaztea gainera, aurredunaldiak fizikoki daukan inpaktu hori, eta hori izan zen momenturik latzena. Esti, eriotzak badu adinik? Ez. Nik horregatik askotan ez dut nahi izaten asteen inguruan hitz egin edo, ez? Iruditzen zait, 2 urteko ume bat galdu duenak edo urtebetekoa edo 6 hilabetekin edo barruan, mina umea hiltzaizu, ez? Eta iruditzen dolu perinatalak badaukala gauza bat, eta da, ume hori ez dela pertsonifikatu, ez da pertsona bat jendearentzat. Osea, pertsona bat da ezagutu da momentutik, ez? Baina bestela ez da pertsona bat, da feto bat, da badakit teknikoki hitz horiek erabiltzen diala, baina niretzako nire semea pertsona bat zen. Eta gizarteak ez du pertsona hori ezagutu. Baina zu bai? Nik bai, eta hori protokoloan baitan ere egin daiteke ez, kasu hauetan ez, gure kasuan nire bikotan amak ezagutzeko aukera izan zuen banik, gaur egun ordaindu egingo nun nire gurasoak ezagutzeko aukera izan bazuten, edo argazki batzuk izango banitu, baina ez nun, momentu hortan zuk ez daukazu gaitasunik hortan pentsatzeko. Ez daukazu indarri momentu. Eta ez egotea inor hori ingo dunik, edo hori, arbideratuko dunik, edo olako zerbait. Lagunduko izunik ero eskertuko dezun pas hori, ematen ez dukibon esan dezun pas hori, gure kasuan, oso garantzitsua izan zen, bai. Argazki bat, edo zerbait, ez dakit zerbait. Zerbait. Bai, hori, zuk esan ez hor, binkulo bat dago, eta binkulo horrek. Haretzako pertsonifikazio hortan dago, ez? Jendeak ez du pertsona bezala ikusi, ez du ez dakitola esaten den terminoa. Bai, gizaki bat bezala. Hori da, bai, bizi eta hil egindan, ez? Galdu egin dezu, bai, galdu egin dut, baina hil eginda. Ez, bizik zegoen eta hil eginda. Eta hori da, igual, ez, onartzez da... Eta galdu hitza esan beharren hil eginda. Eta galdu hitzare ondo dagola, porque beste dozen pertsona hiltzen denean galdu, senarra galdu dut, laguna galdu dut, ulertzen dugu pertsona hori existitu dela. Baina, haurdunaldian galdu dut esaten da nortan ez da pertsona bat galdu dut. Ez da hola interpretatzen, ez? Eta hor dago igual... Gabezi hori. Joana hor, esaldi tipiko hauetako badanez, lasai ahaztuko zaizu. Hori, benetan da bidea? Ahaztea da bidea? Ez, ahaztea ez da bidea. Ze ahazten denean, normalean ez da existitzen esaten da. Orduen, guretzako existitu dira, da izan dira. Igual beste inork ez ditu ezagutu, guk bakarrik ezagutu ditugu, baina nahikoa da horrekin. Nahikoa da horrekin eta ahaztea ez da bidea, eta guk egiten dugu ez ahazteko. Eta gure kasuan atzetik datozena, nire alabak, adibidez, eme alabek ezberdinek jakitea, egon direla. Egon direla. Hori da, guk nola egon diren, vitamina txoko hontan bere lekua eman nahi diegu,
Orduan, nahiko genuken zuek, beraiei orain hitz batzuk ezatea. Zuk adibidez, Ibon, jare izarrari zer esango zenioke hemendik? Nik esango nioke asko maite dugula. Berak bebai begiak zabaldu digula eta asko lagundu digula familian. Asko elkartu gaituela. Eta, bueno, bi arreba oso polita dauzkala. Hori da, Joana, zuk zer esango zenioke ekaini eta bi izarrei? Gurekin daudela, beti egongo direla gurekin. Bai aitak eta bai nik asko maite ditugula, oraintxe izadik ere bai. Hori da. Eta izadi guretzako beraien opari bat da. Eta nire kasuan, gainera, bai ekainek eta bai bi izarrek indarra ematen didate, beraiekin bizi izan nuena, beste batzuk ez bizitzeko laguntzen. Nik eskutzik elkartearen bidez. Bai, argia ematen beste batzuei. Esti eta zuk, Markori eta beste izarrari? Orduan egon nintzen, asko kostatu zitzaiten aurduan gelditzea. Aurduan egon nintzen etapa hori oso zoriontxo bizitu nula. Eta gaur egun gure bizitzaren parte dela. Gure arena, nire bikotarena, gaelena, baina baita gure familiena ere. Normaltasunez bizi degula bere presentzia eta Marko azaltzen daren azaldu egiten da, gure artean ez dauden beste edo nor bezala, eta esango nioke nire seme zaharrena izango dela beti. Jendeak Gael bakarrik ikusten duen arren, bi seme izan ditutela, Marko eta Gael, eta beti izango dela nire seme zaharrena. Eskerrik asko benetan zuei gaur, izarrak eta taupada guzti hauek gurekin konpartitzagatik. Mila esker benetan. Zaitezkete Berrio Xabierreta Maialen, eskerrik asko.